Arratsalde on dizuela pelotazaleok, Arratiatik Bizkaiko azken herrira etorri gara, Ubidera. Ados pilotaren San Fermin torneoari jarraipena emateko asmoarekin atzo ekin zitzaion txapelketa honi atzo ekin zitzaion, lehendabiziko jardunaldiarekin Kortesen, Nafarroan, eta bertan Leire Oskozek eta Leire Galeanok 22-15 hartu zituzten mendean Irantzu Etxebesteetan Mendiburu, A taldeari zegokion partidan, eta gaur B taldeak izango du estreinakoa. Iturriagak eta Zabalak jokatuko dute Gorriz batetik, eta haien aurkari Urola Kostako bikotea izango da. Eneritz-Arri eta Azkoitiarrak eta Oian Aurbegozo Azpeitiarrak osatua. Arratsaldeko 5:30 dago iragarrita Ubideko jaialdiaren hasiera, eta pilotariak azkenengo beroketarik eta egiten ari direnez, berehala izango dugu neurketa martxan. Hauxe bigarren jardunaldia, eta Bizkaian jokatuko den bakarra. Gainontzeko jaialdi guztiak Nafarroan izango direlako, bi Iruñean, eta bana Erratzun Eulaten eta Lesakan. Baina horiek gerorako utziko ditugu, gero xeatuko ditugu. Kontu horiek guztiak, hurrengo partida zein izango dugun aipatuta. Eta jada gaurko partidan sartu beharko dugu. Iturriaga Zabala, Arri eta Orbegozo kombinazioa esan bezala. Betaldiari dagokion norgehiagoka honetan sartuko gara jarraian. Irantzu Etxebeste, arratsaldeon. Arratsaldeon Unai, arratsaldeon ikusentzule guztiari. Eta partida interesgarria. Paperaren gainean jarrita behintzat bikote bi hauen artekoa. Noski nik uste bikote sendo ikusiko ditugula, aurrekaldean joku bizia izaten aldela, eta atzean atzelariek ere pilotari emanez eta joku sendoa egiten aldutela, eta iaz nolako partida ikusten dugun. Eneritz-Arri eta Aspalditxo galtza zuriak jantzigabea da, duela bizpairu aste Iberoko jaialdian hartu zuen parte, Iberoko pilotalekuaren inaugurazioan, eta ordutik jokatu gabea da, baina sariketak berek ez dakarren tentsioa Aspalditik ez ezaguna du, baina nik uste jarriko dela, moldatuko dela berriz ere lehiaketako tentsiora. Eneritz. Nik uste, hasieran agian igual nabaritzen aldu zerbait ere, baina entrenatzen eta hortzen ibili da, eta nik uste dut maila honian aietzen dela, ez? Azkeneko entrenamenduetan ere bizi-bizi ibili zen, eta jokaldi politoiek eginez, airezko jokaldi horiek, eta nik uste dut gaur Eneritzek bere amatian alduela. Zalantzati nabaritu nuenik, San Fermin torneoaren aurkezpenaren aurretik, sartuko zuten ez zuten sartuko, baina azkenean Ados pilotak sartzea erabaki du, eta hemen da, berriz ere galtza zuriak jantzita lehiaketan Eneritz-Arri eta partidari berak ekin dio gainera sakearekin, eta zuzenean 6 eta 4 inguruan pilota jarrita. Pilotak da horrekin lortu du tantoa egitea, bat eta huts beraz. Urola Kostako bikotea aurretik, Arri eta Orbegozo aurretik, eta ez du gaipatu, baina gaurkoan epailelanetan Bizkaiko Pilota Federazioko Aitor Bernaolak du aritzeko ardura. Eta bere gidaritzapean jokatuko da bertako partida. Bigarren tantoa jokoan, eta jaialdiaren lehendabiziko pilotegoa ere bai. Pilotalekuan konturatu gara, bertara etorri bezain azkar, zenbait tokitan egiten dituela bote arraroak eta ezaugarriak, behintzat gogoan hartu beharko dituzte pilotariek. Ez ditzaten ezaugarri kaltegarri horiek eta bote arraro horiek ez ditzaten ez ustean harrapatu. Eta batez ere horre lurrean, zolean nabaritzen da, ez? Horre ezkerraldeko txoko hortan, lurrak pixkat benantzko joera hartzen du, eta horre bote arraro batzuk ere egiten omen ditu pilotak, orduan horre pixkot adi egon beharko dire pilotariak. Eta bertzela nik uste dut lurretik pixkat ateratzen diren pilotak aurkituko dituztela, eta ezaugarri horietara gaurkoan egokitu beharko dute. Eta beste kontuan hartu beharreko eragile bat, itogina izan daiteke, hemen itoginak badira, eta mopa batekin eta paperarekin lehortzen ahalegindu dira Ados pilotaren ordezkariak, baina ez dakit, hemen kanpoan euria behintzat zarra-zarrari zuen duela gutxi arte, eta atertu baldin badu behintzat hobe. Itogina protagonista ez da behin izan, eta gine orkestezan minik hartu. Horre Zabal aldean batez ere, ez duden putzu horiek, eta horre aurrelarientzat batez ere arriskutsu izaten da, ez? Bi paretakoak edo Zabalean indako jokaldiak, haunkak lurrean pausatzerakoan,
irrista egiteko aukera dutelako, baina bueno, nik uste dute partioa hasian zein dena ongi lehortua dela eta alde hortatik ez dela arazorik izanen. Partidako 3. tantoa jokoan eta 2. piloteoa. Harri eta Kormabikoa, baina txapazpira joan zaio. Ona zen jokaldia alegina, baina txapa gainean izateko zentimetro batzuk gorago behar zuen pilotaka da horrek. Eta saiakera ustel horri esker lortu dute lehendabizikoa Jerak eta Iratik. Bai, aukerako pilota zuen horren eritzek, eta bueno, bi paretakoak ere ederki sartzen ditu, eta bueno, oraingoan txapapera joan mazaio ere, bueno, ongi egiten dakin jokaldia da horien eritzek. Joko oldarkorra erakutsi ohi du eta gaur ere nik uste jokaldi batzuk ikusi behar dizkiogula gauzak ondo Eneritz Harrietari bere burua lurrera botatzeko, gainera ez dauka inolako beldurrik eta nik uste joko klase hori ikusi behar dugula gaurko partida honetan. Orbegozo ari da, bereziki bikote urdinean tantoaren gidaritza hartuta lanean berriz ere Eneritz ekutzi egin dio Oianari, Zabalaldera, Jerak bildu eta ezker paretara gerturatu, oraingoan berak eskatu eta atzeratu. 4 eta 3 laurdenetik saiatu da Oiana pilota eramaten, baina ez du bere xedea lortu eta binako berdin eta markagailuan. Bai, hortxe Jerak pilotaka ederra eman du, ez? Paretan, ezker paretan oso ongi sartu du pilotari eta oso zaila zen eramateko, eta bueno, gorrien aldeko tantu hau eta ikusiko dugu ja saketik nor nagusitzen den. Bi sakatzei on dira elkarren aurka aurreko kuadroetan eta beraz saketik tantoari hasiera ona emateak agian zer esana izango du gaurko partida honetan. Jeraren sakea. 5. tantoa jokoan, Oianak jaso, berriz ere Jerak sartzeko aukera izan du. Jokoan barrena pilota luze jarri eta Oianak gero gerria sartuta atzera. Zabalak ere gibelean jarri du pilota. Jerak moztu. Oianak makurtu eta jaso. Dejada egin nahi izan du, baina arroegi atera zaio, baztertu du alere, beste dejada bat, hau hobea. Eta tanto bihurtua, 3 eta 2, lehendabiziko aldiz, Leitzarra eta Lizartzarra markagailuan aurretik. Bai, eta hor jokaldi aitz polita ikusi dugu, ez? Aurreko joku hori, aipatu dugu bi aurrelariak hortan oso trebeak direla, ez? Aurreko joku hori egiten eta Jerak dejada polit batez lortu du tantu hau. Aurreko kuadroetan horri bilira, dejada batak egin, besteak egin. Niakoren bitartez tantoa amaitu guran eta azkenean Jera izan da pagotxa lortu duena. Beste tanto bat jokoan. Pilota hor geratu eginda, tartean aipatu dugu Zola dela hemen behar bada burua uste gehien zor diezaieken pilotalekuaren tasuna eta hor ikusi dugu Iratiri pilota bat espero baino laburrago geratu zaiola, baina ez du eramateko aparteko arazorik izan, aparteko eragozpenik ez du izan. Orbegozok jaitsi, Iratik jaso, beste dejada bat oraingoan Eneritzek eta Jerak bildu bai, baina pilotaka da horren botea kontrakantxan egina izan denez, tantoa bikote urdinak lortu du eta beste berdinketa bat markagailuan, orotara bigarrena, lehen bina izan dira eta oraingoan Irunako emaitza erakusten du markagailuak. Ba, eta Eneritzeko songi bota du hor dejada, ez? Iera ere defentsa lanean oso trebea da eta hortzen kontra erasoera pasatzen saiatu da, baina ez zaio pilota hori kantxa barruan sartu eta ja ikusten dugu berotzen ari direla lau pilotariak eta gauza politak egiten ari direla. Aspalditxo hasi dira hemen berotzen, gu arratsaldeko 5 laurden gutxiago ingururako etorri gara eta ordurako ja da pilotakadaren bat edo beste ematen hasita zeuden. Lau pilotariak gutxitan jokatzen diren pilotaleko hauetan beroketa garrantzitsua izaten da. Ezaugarrietara ohitzeko ahalik eta lasterren eta kontuan hartuta gaurkoan partida bakarra duela jaialdiak eta hemen aurren aritu behar dela. Bai, eta beroketa on batek ez beti partiduan hobeki sartzen laguntzen du. Azkenean izerdi hori bota izana eta eskuak ongi berotuak direla partiduan hastea,
alde handia izaten da, eta bueno, nik uste pilotariak lan hori oso ongin dutela, eta bueno, ikusten ditugu martxa honean ari direla. Partidaren 7. tantoa dago jokoan, Jerak izango du oraingoan tantoa bukatzeko aukera, txokoan utzi du Eneritzek jaso eta hanketara jokatu. Jerak zabalean deja da, bere burua lurrera botata Azkoitiarrak altxa. Hori ere gainean ipini du Oianak, beste dejada bat txokoan Eneritzek, eta tanto. Zilipurdik ibili dira lau pilotariak, aurreko kuadroak zaindu nahian. Dejadak eta jokaldiak eramaten eta azkenean Eneritz berriz ere dejadarekin abila dela erakusten ibili da eta txokoko jokaldi horri esker lortu du tantoa. Eta berriz ere markagailuan urdinak dira aurretik. Bai, hori frontisetik hurbil ikusi ditugu denak, ez? Aratunat pilota mugitzen, eta bueno, Eneritzek horre aurrean oso ongi mugitzen du, eta bueno, berak eman du azken dejada horrekin erantzuna, eta Iratik ezin izan dia utzi. Eta hemen festetan dira, San Joan jaiak suatzen dira Ubiden, beste Euskal Herriko toki askotan bezala, eta pilotazaleak gustura hartu du. Lauren alegina, oraingoan sakeari, ezin izan dio erantzun Irati Zabalak, erantzuna goiko Lasteirara joan zaio eta postete 3. Bai, hor gehiegi arrotu du ez, ezkerrakin osongi sartu du eskua, baina bueno, goitiegi joan zaio, eta bueno, ikusko dugu hurrengotan nola moldatzen den Irati. Bueltatu dio pilota, Tolosaldekoak Urola Kostakoari eta badator. Azkoitiarra sake ateratzera luza jarri du, 5 ezkerrez. Eraman eta Arrietari sartzeko aukera kendu gainera Zabalak. Oianak atzera. Zabalak jaso. Oianak jaitsi. Iratik eraman eta berriz ere Azkoitiarrak. Jodu pilota eta jokoa atzera igorri. Horrengoan airaz sartu da Arrieta. Jerak jaitsi. Orbegozok eraman, Iturriagak txokoan utzi nahi izan du, bertan zen alabaina Eneritz Arrieta, bien tartera Zabalak, eta Orbegozok eskatu eta atzeratu, berriz ere bien tartera jokatu nahi izan du. Jerak txokoan Arrietak, baita Jerak ere, atzera Eneritzek, airez jaso Zabalak, Arrietak keinu eta Oianak atzera, eta oraingoan Iturriaga eta Zabala toki zaldatuta, etorri da 5:30 pilota eramaten alegintzera jera, baina ez du lortu, aurrealdea zaintzen zebilen Irati, eta beraz ark sartzerik ez du izan pilota horretan, eta Leitzarrari joan zedin agindu dio, baina iritsi bada ere, eramateko denborarik ez dio eman. Bai, zaila zen pilotari eustea, ez? Oianak sekulako pilotaka da sartu du horre ezker paretan, eta alegin egin badu ere zaila zen pilota hori eustea. 3 tantoko zuloa zabaldu dute. Azkoitiarrak eta Azpeitiarrak markagailuan, eta berriz ere sakera etorri darri, eta oraingoan Zabalaldera atera gura izan du. Zabalak eraman eta oraingoan Iturriagak atzera. Du ez zer jakin nahi Eneritzen inguruan hor aurrean tantoa bukatzen saiatzeko aukera duen bezain pronto sartzen dela ondo dakielako jakin, geuk dakigun bezala. Bai, horre, Eneritzak bigarren kuadrotik aurrera pilota rautzen badu, horre joko bizi-bizia du, txapa gainean erabiltzen du pilota eta oso arriskutsua da. Eta bueno, nik uste dut gorriak hor pixko bat atzego ibiltzeko aukera eginen dutela. Oraingoan kuadro biterdi inguruan txoste egin dio pilotak Orbegozori, boleat sartu da Eneritz. Iratik eskatu eta atzeratu alere botea ez da bat ere parte honekoa izan, berriz ere aire sartuko da Oiana, Jerak aukerakoa, txokoan, baina arroegi iristeko denbora eman dio Oianari, Sotamanoz, Jera, Sotamanoz sartu da Eneritz ere, baina Ormabiko alegina, aurrekoa joan zaio nantzera, Txapazpira joan zaio, errepikamenean ikusten ibili garen moduan. 4-6. Bai, nik uste dut hor Sotamanoz bi pareta egiteko asmoa zuela Eneritzek, aukerakoa zuen horre eskura etorri zaiolako, baina bueno, ezin izan du sartu, baina bueno, jokaldi polita zen egiteko modukoa. Jera da torsakera. Pilotari eragin dizkio boteak eta jarri du beste tanto bat martxan. Lauterditik azkerrez eraman eta pilota zabaleratu Oianak, Iratik atzera.
Eta atzera ez ezik ezkerrera ere bai, Oianak eraman. Jerak zabalaldera, Sotaman ozmoztu. Eta pilotari abiadura eman. Eneritzek oraingoan Oiana sartu da eta pilota atzeratu. Eneritzek sartzerik ez eta beraz, Oianak lagundu behar aurrelariari. Txokoan utzi eta tanto, jokaldiak egiten. Ez da ohikoa atzelariak jokaldiak egiten ikustea, baina Oianak aukera garbia ikusten badu sartu egiten da eta kasu honetan deja da edertu atera zaio. Bai, eta lehenbiziko pilota luze ibiliz aukera sortu du eta gero horre ederki moztu du txapa gainean indarrez eta oso zaila zen hori hierantzat jasotzea eta bueno, tanto oso polita. 7-4 markagailuan berriz ere sakea berreskuratu du. Bikote Gipuzkoarrak eta jarri du ez tanto bat abian Eneritz Arrietak. Bat eterditik atzera, lau terditik Zabalak jaso eta Arrietari sartzeko abaguneak endu. Ordegozok atzera. Lautik Zabalak luze-luze. Ezkerparetak eta frontiksak bat egiten duten Oskan jota erdiratu eginda pilota, baina Oianak eramateko arazorik ez du izan eta tantoak jokoan jarraitzen du. Normaltasun erabateko, oraingoan txokoan jerak utzi du, iritsi eta pilota ireki Oianak, Zabalean dejada jerak, bere burua lurrera bota eta Eneritzek altxa eta gero atzera jerak. Hiru terditik boleaz jaso nahi izan du Oianak, baina ez du bere helburua lortu. 5-7. Eta hor ere, jera tantoan aginten makila hartuta eta jokoan hasten berriz ere abila dela berretsi du Leitzarrak. Bai, hortxe ikus dugu hiera, ez? Beste behin ere. Jokoa mugitzen hasi dela, horre Zabalean eta zulua ongi ireki du, Eneritzek ere defentsa handia erakutsi du, baina bueno, hortxen hierak lortu du tantu hori sartzea eta bueno, ba horre hierak hasi beharko du errepitxkate, gorrientzat buelta emateko horre aurrean pilota mugitzen. Eta behar bada jera izan daiteke hemen diferentziak marka ditzakena eta akaso berak arriskatzen hasi beharko du. Gorriek markagailuan aurre hartu nahi baldin badute behintzat, orain arte behin ere ez dute lortu markagailuan aurretik jartzea, birritan berdindu dute, behin haiek eta bigarrenez urdinek, baina akaso bikotearen zama Iturriaga Zabala bikoan jerarengan egongo da. Bai, bueno, hierak horre moztuz eta pilota aurrean ibiliz min handia egiten aldu, eta bueno, nik uste dut bai iratik atzetik osongi eusten aldiola partiduari eta hierak izanen duela lan hori egitekoa. Eta irati esan dugu, orantxe aipatu berri duzu, eutsi egiten diola normalean partidari eta ez da erraz amintzen den horietako eta beraz defentsan lanean ari behar bada erruz aritzen den horietarikoa denez, nik uste gaurkoan ez ezik torneo guztian zehar bikote orekatua izango dela eta oso kontuan hartu beharrekoa. Jerak eta iratik osatua, 8. lortu dute gu kontariari ginen bitartean Eneritzek eta Oianak txokoan luze ipinitako pilota bati esker eta irati Zabalak berak erabaki du. Atxeden setera etorri eta partida etetea. Berriz ere 3 tantoko zuloa zabaldu dute bi Gipuzkoarrek markagailuan eta egokia da partida geratu eta arnasapur bat hartzera etortzeko. Bai, agian urdinak ikusten dira pixkat hobeki kantxan ez, gutxi faiatuz eta bueno, lan ona eginez eta gorriak pixkotorre defentsan ari dira. Eta bueno, ba, agian bai deskantxo honekin pixkat ideia horiek garbitu eta berriz kantxa erantzeko, baina bueno, nik uste dut lan ona egiten ari direla. Eta iratik ere errandugun bezala ederki eusten diatzetik eta defentsan ere oso ona da, espazioak oso ongi okupatzen dituelako. Eta ikusiko dugu, ja gai diren gorriak urdinengan aurriltzeko. Eta partida gogorra doa, orain arte 13 tanto besterik jokatu ez badira ere, 16 minutu terdi dira partidari hasiera eman zaionetik eta tanto gogorrak ari gara ikusten eta bereziki aurrealdean oso mugituak izaten ari dira, izan dira orain arteko 15ak. Bai, ez, hasieran aipatu dugun moduan bi aurrelari hauekin aurreko joku hori bueno, beti ikusgarria izaten da, Eneritzek horre pilota txapatik hurbil erabiltzen du eta hierari ere aurreko joku hori haunitz gustatzen zaio eta bueno, ba, haien ezaugarrietara egokitutako jokoa da eta hori ateratzen ari dira. Badator berriz ere, Eneritz Arri eta sake ateratzera, luze jarri du 5-4 denean pilota geratu egin zaio iratiri, baina eraman du
Orbego zokatzera, berriz ere Zabalak eraman eta kendu. Pilota da ederra eman dio. Bien tartera Oianak, Jera sartuko da laguntze aldera, Txokoan Barrena luze utzi du, baina Eneritzek jasotzeko ez du arazorik izan. Atzera orain Oianak eraman, berriz ere Jera sartuko da jokoan, kantxaren erdira Sotamanoz eten du pilotaren egaldia. Eneritzek eta gero berriz ere koska batean jota geratzeko joera agertu du pilotak, eta bote oso eskasa egin dio Iratiri. Berriz ere atzera Oianak. Ez du behar bezala jo Zabalak. Zabal aldera Arrietak, Jerak jaitsi, gaizko jarri. Eta Arrietak eramaterik ez, 6 eta 8 markagailuan, eta berriz ere erabaki hor Jera izan da. Bai, primeran jautsi du hor pilota, hori osongi egiten duen jokaldia da, aprobetxatu du, eta gainera gaurkoan nik uste pilota pixkate eroriko dela ere hor fronti saiota, eta bueno, nik uste osongi sartu duela, eta bueno, Ierak olakoekin geixiago asmatzen duen. Sakera dator Leitzarra, pilotari boteak eragiten ari zaizkio. Zolan Barrena eta etorri da berriz ere, sake ateratzera. Orbegozok eraman. Boteak espero baino ibilbide laburragoa egin du, baina moldatu da Jera, berriz ere atzera. Irati Zabalak. Jera sartuko da bengoan jokoan. Antxaren erdira luze. Ezkerrez Oianak eraman eta Zabaleratu eta atzetik jokarazi. Gerari atzetik jokarazi dio gainera. Irati sartuko da, asko baztertu zaio pilota baina eraman. Imintzi ona Eneritzena. Orbego zokatzena eta Zabalak ongi eutxi. Bolea. Arrietak txoste egin dio Jerari baina jaso. Zabala sartuko da oraingoan, ez? Azkenean Iturriagak jo baitu, oraingoan Zabalak jo eta atzera etorri behar bizpairu pauso Oianak. Eta hor pilota moztu du Iratik eta gero airez sartzea erabaki du Eneritzek. Ez zen txarra aukera, baina oso hurbiltzen frontisetik eta behar bada horrek eragotzi dio. Gainean izatea pilota horri. Bai, eta bia da hundian ez etorren ez, ordan pixkote gainera etorri zaio, baina bueno, Eneritz oso ongi moldatzen da horietan, ikusi dugu bere aireko joku hori, oso ikusgarria dena. Eta, bueno, hola segitzen badu, jokaldi politak ikusko ditugu. Eta hau sarta da horretan, beldurri gabe sartzen da sartzeko pilota ikusten baldin badu, eta hor duan ere, azken tantoan ere, aurreko tantoan ere horixe bere egin nahiko zuen, baina ez zaizkio gauzak ari nahi gizan atera, oraingoan Oianak ahoko zuloko pilota izan du, pilota gozoa izan du, eta bate terdibitik atzean jarrita goleaz ahaleginduagatik ere Irati Zabalak eramaterik ez du izan. Hor gerri-gerrian jo du eta indarrandiz atera da pilota Oianaren eskutik eta Iratik azkenerako eramaterik ez. Ba, indarra handi zaietu da Oiana horrez, eta atzera ederki bota du pilota hori, eta bueno, Iratik bolearen aukera hortzuen, baina bueno, zaila zen, hor lautik atzeraka ateraz lasterka hori jasotzia. Beste tanto bat jokoan eta sake bueltan airea baliatu du Eneritzek tanto egiteko. Tantoa osorik errepikatuta ikusteko moduan gara, hortxe goxo utzi dut pilota txokoan. Eta Jera gertu bazen ere, iristerik ez du izan. Bai, eta ikusi dugu, ze polita egin duen, airez hor txokoan pilotari utziz, eta bueno, tanto bikaina lortu duen Eneritzek. Beste tanto bat jokoan, Arrietaren sakeari erantzun dio Irati Zabalak, eta gero beste sake bat bueltatu beharko du. Kaso honetan Oiana Orbegozo Azpeitigarrarena. Botearen ostean sartuko da Jera atzera, berriz ere Oiana kargatu guran ari dira orain, eta behar bada lehen ere aipatu dut hori izango da agian gorrien buruan egongo den eskema. Eneritzek sartzeko aukera ñiminoena duenean ere indarrandiz eta erasorako bat ere beldurri gabe
ekiten diolako eraso egiteari. Bai, hoixena, ez, aipatu dugun moduan, gorriek, bikote gorriek agian atzera zulori irekitzeko moduan bilatuko dute, baina, bueno, erran dugu lehenago ere era oso treba dela aurrean, eta berak ere bukatzeko alegin hori eginen duela, eta, bueno, hortzen urdinak agian pixkat sendoago ari dira, ez, gorriak baino, utxi gehiago egin dituzte, eta, bueno, ikusiko dugu ja nola segitzen duen aurrera. Txapa hots nabarmenik ez du atera, Geraren dejadak, baina Txaparen goialdeko ertza jo du, ontza denez. Bizkaiko Pilota Federazioko Aitor Bernaola epaileak adierazi duenaren arabera dejada horrek, eta dejada alegin horrek, eta gauztak horrela 11garrena eman die, akatsak bi gipuzkoarrei, eta 23 minutu pasatxoan heldu dira Lanerdietara, Eneritz eta Oiana, beste horren beste egin behar, oraingoan ere bote desegoki egin dio Pilotak Iratiri. Asko geratzen da, zenbait unetan ezkerparetan jo eta gero Pilota, baina arazo handi egirik gabe ari dira. Horretara ohitzen dagoeneko ohituta ezbaldin badaude, hau ere gaizto doakio Iratiri, baina eraman Ukubiko jarrita, Gera gaire zireki, Oianak moztu, ezkerrez Iratik eraman, zer nolako defentsa lana erakusten ari den, eta berriz ere hormabikorako aukera ikusi du Eneritzek, eta kasu honetan txapazpian geratu zaio. Pilota hori, hortxe duzue. Jokaldi alegin hori, etzen txarra, baina hankageldian egitea beti izaten da arriskutsuago, eta kasu honetan ez dio behar besteko gurpilik eman. Jokaldiari, Eneritzek. Bai, alax izan da, ez, hor kantxardian aurkitu du Pilota hori, eta, bueno, bipareta egiteko ona zen, baina zuk erran bezala, ez, hankageldian eragin dio, eta hola indar gutxixo ematen da Pilota horri, eta, bueno, ez zaio atera oraingoan biparetako hori. Eta 24 minutuz Pilota berarekin aritu eta gero, Gera eta Irati Aitor Bernaola epailearen saskira joan dira, eta berria da, esan die aurkariei Gerak, atxeden setera ere etorri da, freskagarriari tragoxa bat ematera, eta behar bada Geraren joko ezaugarriak zeintzuk diren aintzat hartuta, Pilota biziago bat atera dura izango zuten orain, ezaugarri horiei etekin ateratzen hasteko, haren nabarmenago. Bai, eta agian pixkote dinamika ere aldatzeko, ez, urdinak horre nagusi ikusten ziren, eta agian gorriek ere bertze pilota bat ateraz, pixkote beraien jokoa egiten hasteko, eta, bueno, agian bizitxegoa izan daiteke bai, ze, bueno, berak horre moztuz eta pilota ezker paretean ibiltzen badu, nik uste, bueno, aukera izanen duela gero berak ere tantua bukatzeko. Sake gaiztoa, jarri dio, Gerak Oianari orain urrengo, eta Azpeitiarrak eramaterik ez du izan, kasu honetan erdiko atera du, eta Azpeitiarrak ez du eragozpenik izan. Pilota bada horren erantzuna frontisean ipintzeko. Gerak jaitsitxoste egin dio Pilotak Oianari, erdialdera ere irten da, eta azkenean eramaterik ez du izan, eta berriz ere badatoz, markagailuan gainera badatozkie gorriak urdinei, eta tanto bakarrera jarri dira 10 eta 11. Bai, eta osongi asmatu du horre Ierak mozten, gaina txosta bilatu du, eta, bueno, toki zailean jarri du Pilota hori, eta ia hortik saketik hasita Iera asmatzen ari da, eta, bueno, beraien aukerak izango dituzte gorriak. Eta hain zuzen irantzuzuk esan duzuna, aurrealdean aukera duen orotan sartu eta Pilota mozten trebea da, Gera, eta hemendik aurrena nik uste Pilota honekin berarekin jarraitzea erabakiko balute halako bat baino gehiago ikusi behar dizkiegula partidaren bigarren erdian zehar Gerari. Ba, Ierak horre mozteko postura bikaina du, eta, bueno, berea duen jokaldia da. Eta, bueno, nik uste dut orain atera duten Pilotarekin eroso ikusten ditut gorriak, eta, bueno, Ierak horre aurretik agintzen hasten bada, hoixen, markagailuan ikusten duguna, ez, amekako berdinketa dugu, eta, bueno, ja da pixkate berdintxoago ikusten ditugu jokoan ere, ez, urdinek hasieran sendotasun handi erakutsi dute, eta, bueno, etozte gorriak ere pixkanaka aurrera. Eta tarteka Pilota lekuaren beraren jukutriak, aurreko Pilotan txoste egin dio Pilotak Oianari eta eramaterik ez du izan,
ez da bat ere parte honeko izan pilota hartu duen efektua, baina hori ez da Iratiren errua izan, pilota lekuaren ezaugarriena baino, eta gero berriz ere sake gaizto bati esker, partidan lehendabiziko aldiz, 12 eta 11ko emaitzarekin, markagailuan aurretik paratzea lortu dute gorriek. Bai, eta, bueno, partida hasi aintzin pixkotor begiraritu gara aipatu izudan moduan lehenago nola zolak olako kurba arrarotxo bat egiten duen ezker paretan inguruan, eta ikusi dugu, pumpa alde batean egin edo bestean norabidea kontrako hartzen duela, ez? Barranka aldera edo kanpoko aldera, eta bueno, horrek azkenian dudak eragiten ditu, ez? Nola jarri eskuinez ezkerrez. Orain arte oso ongi moldatu dira, baina bueno, nik uste dute kontutan hartzekoa dela, ez dela hain erosoa, ez? Pilota joei erantzuteko horratzetik batez ere. Orain ere barne aldera egin dio pumpa pilotak Oianari eta pausotxo bat egin du atzera, baina konturatzerako gainean zuen pilota eta sakeari behar bezalako harraposturik ezin izan dio eman, 13 eta 11. Eta hartu dute abiadatxoa markagailuan tanto biz aurretik jartzea lortu dute eta Iratik eta Jerak, eta bigarren erdiari jarraipena hobea behintzat, haiek ematen ari zaizkie. Eta berriz ere nik uste Eneritzen eta Oianaren mesedetarako tantoa egin eta pilota aldatzea izan daitekeela agian haien buruan ibiliko den ideia. Bai, nik uste dute hasierako pilotarekin oso ongi funtzionatu dutela, eta agian autu hori eginen dutela zukerran bezala, baina bueno, oraindik tantua batera beharko dute antzinera. Nik ezakit, uste dut bote gehiago egiten ote duen pilota honek, eta agian deserosoago ikusten ditute pilotara jartzeko. Baina bueno, ikusiko dugu aurre alde hortan mugitzen hasten direnean zer gertatzen den. Ez da bereziki arroa pilota hau, baina agian aurrekoak baino bote arroagoa egingo du, Irantzuk aipatu duen legez, eta oraingoan Zabaleko jokaldi bati esker 12. lortu ostean, berriz ere Eneritzek berak jo du epailearen saskira, euren aurreko pilotaren bila, seguruenik. Lehengoa da esan dio Eneritzek Iratiri, eta bai, beraz hemen kantxan izango duguna, bikote urdinak aurretia zerabilitako eta kantxaratutako pilota ura izango da. Iturriaga Zabala bitoak atera duena, baino zertxo bait motelagoa. Eta zertxo bait baino gehiagoa kaso nabarmen motelagoa esango genuke. Jada tanto dezente direlako honekin jokatuak, eta honek ere pumpa hasieran baino askoz txikiagoa duelako. Askoz igatuago dagoen seinale. Pilota bera erabilia eta igatua dagoen seinale. Bai, nik uste dute pilota honek bote beragotik egiten duela, ez? Ez duela hain gorako bote hori egiten, eta agian urdinentzat beraien posturangatik eta egokioagoa dela pilota hau beraientzat. Eta hor Irati Zabala tantoaren lehendabiziko zatian ez ustean harrapatu du bote batek, baina azkenean moldatu da eta tantoak ikusten ariko zareten moduan jokoan jarraitzen du. Jerak moztu, hanketara jokatu dio Oianari, Oianak eraman bai, txapa gainean doi jarri ere bai, eta horrekin tantoa lortu dute Eneritzek eta biek. Hor eskapada handia eta ederra egin du Jerak, pilotak ez duelako bere burua aparte izan, eta suertez eta defentsa lanean pilotaka da bati esker, tantoa lortu du urdinez ari den bikoteak. Bai, hor Oiana eustera joan da, eta bueno, pixka bat eskuan eskapatu Zabalera teizaio, dejada moduko hori, eta bueno, urdinen aldeko tantua erori da suertez izan bada ere. Sakea eraman du Zabalak, Arrietak atzera etorri behar korrika Jerak, moztu, txost egin dio pilotak Oianari baina jaso, Ormabikoa gero Jerak eraman, Eneritzek eraman bai, baina pilota biltzerik ez, bere burua lurrera botata, eta ahal egintzen da alduen guztietan. Orain ere egin du saialdia, baina biltzerik ez du izan, bildu du, baina ez da barruan izan, pilotaka da hori, kanpoan baizik. Bai, bi pareta ezin hobe bota du Jerak indarra handiz zijoan, eta hori altxatzea zaila zen, baina bueno, Eneritzek beti azken unera arte alegina egiten du, eta ia eramateko gai izan da.
Eta berriz ere, gorrien aurreko pilota kantxara, gorriek arteragoko tantoetan erabili duten pilota kantxaratzea erabaki dute Jerak eta Iratik, eta badator aurrelari nafarra, laukoteko nafar bakarra. Sake ateratzera, gaurko laukoteko nafar bakarra. Sake ateratzera. Orbegozok erantzun dio sakeari. Txokoan utzi nahi izango zuen doitasun handiagoarekin, baina ez zaio behar bezala jokaldia atera Jerari, oraingoan bien tartera, baina ez du behar bezala jo Arrietak Ormabikoa Zabalaldera. Orbegozok, Jerak bildu eta gaizto paratu. Iratik atzera eta atzera etorri behar, 5 eta 4 denetik Oianak eraman eta Jerari airerako abagunea kitatu ere bai. Oraingoan aurrealdean utzi du pilota, baina Oianak makurtuta primeran altxa eta atzeratu du. Orbegozok jaitsi. Zabalak eta berriz ere Gipuzkoarraren aukera moztu, makurtu eta jaso. Lizartzarra gairez sartu da Eneritz eta gero biterritik atzera, pilota luze erabilirik. Itati Zabalak, oraingoan Jerak aukerakoa, atzera. Fronti sardiko pilota lauterditik eraman eta Orbegozok kendu, txosta egin dio pilotak Iratiri, baina jasotzeko ez du eragozpenik izan. Jerarentzat aukera orain. Ormabikoa ez behar beste zabaleratua. Eneritzek bildu eta bien tartera gaizto ipini. Oianak jaitsi. Irati ernez egoen eta jasotzeko eragozpenik ez du izan. Oianak Zabalera. Iratik eraman Eneritz. Zabalean jokaldia. Jerak eraman eta moztu. Ezkerrez Oianak altxa. Zabalean dejada baina arro egia. Behar baino dezente arroagoa. Jerarena, oraingoan gerria sartu eta bat eterditik lauter dira bidali du pilota. Orbegozok Zabalak eraman eta gero Arrietak eskatu dio Orbegozori aurreko pilotan sartze din, oraingoan bolea erabili du erasorako, ahoko zuloko pilota Oianarentzat eta atzean jartzeko aukerari ez dio muzin egin, berriz ere txokoan jokaldi airez, Jerak eraman eta gero Ormabikoaren aukera etzen txarra, baina txapazira joan zaio. Txapa gainera frontisera beharrean. Eta horregian nekearen lana ere ez dakit ez zen jokaldi alegin hori hasia izango. Tanto gogorra jokatu dutelako Irantzo. Horixe aipatuko nuke, tanto oso luzea jokatu dutela, pilotak da unitzen eman dituzte, ezakite zenbat izanen diren, baina bueno, lan handi indute lau pilotariek, horre bai erasoan, bai defentsan bikain aritu direlako, pilotak da oso onak eman dituzte, eta bueno, nik uste nekea pilatzea oso normala dela, eta hortako deskanso eskatu dute, eta momentu honeko deskanso aurrengo tantuei aurre egiteko. Berriz ere etorri dira, oraingoan Eneritzek eta Oianak atxeden aldi eskatuta aulkira lau pilotariak eta bipar eta alegin honetan galdu duen pilota izan da. Oianari hartu diogun galdutako lendabizikoa eta aipa dezagun, oraindik ere oso pilota gutxi galdutako dituztela lau pilotariek, Iratik bat ere ez du galdutakoetan Jerak bakarra eta Eneritzek lau bai, baina kontuan hartuta Eneritz sartu zalea dela eta aurreko kuadroetan jokaldi ugari egiten ari dela gaurko partidan ere. Beraz hori ere aipatu beharrekoa dela iruditzen zait Irantzo. Ba, eta honiztan defentsa lanean ere horre airez sartzen denean alegin egiteko agian utsu batzuk hortzuk edortzen direla. Baina, bueno, honik uste dute lan oso ondia egiten ari direla, egokiai direla pilotan, bueno, jokaldi eta tanto oso politak ikusten ari garela, eta ea ba, nola segitzen duen honek aurrera. Xuxen dihar dute lau pilotariek, atxeden zatetik zutitzeko agindua jaso dute epailearen aldetik eta badatoz berriz ere. Aitor Bernaolari kasu eginguran lanerako lau pilotariak kantxara, oraintxe pasadio pilota Oiana Orbegozo Azpeidiarrak Jera Iturriaga aurrelari Leitzarrari eta boteak eragin eta gero badator laukoteko nafar bakarra sake ateratzera, 15 eta 13 markagailuan emaitza.
Orbegozok eraman eta azkenengo lauzar arte aprobetxatu gure izan du hor eskuan eduki duen indarra. Beste zafarraldi bat, itatik eraman. Eneritzek zabalaldera. Iturriagak jaitsi. Makurtuta eraman Oianak, beste tejada bat gerak. Txoste egin dio pilota Gazpeitiarrari, baina jaso. Eta honek ere pilota moztearen bitartez jokaldia egitearen tentazioari ez dio utzi. Beste aukera bat oraingoan Geraren zatatzera bidaltzea erabaki du, elkarren gainean ziren Zabala eta Orbegozo, baina azkenean moldatu da Oiana pilota jasotzeko eta oraingoan berak bien tartera bidali du. Zabalak atzera, doi izan da pilota, baina barruan, doi, baina barruan. Eneritzek sartzerik ez eta Oianak jaitsi bai, baina txintxera joan zaio. 16 eta 13 eta berriz ere beste akats batek eman die tantoa gorriei. Bai, aukerako zen hor Oianak ez jausteko, eta bueno, txapara joan Mazaiore osongi botaria zen, aukera ona baitzuen, eta bueno, oraintxen gorrientzat horre 3 tantoko aldea egiteko aukera eman duena, eta bueno, ikusiko dugu hurrengo tantoetan garrantzitsu izango baita ia gorriek alde egiten duten edo urdinak hurbiltzeko gai diren. Ez dituzte urdinek oso aparte, markagailuan gorriak 3 tantora besterik ez, eta horrek akaso urduritasuna ere sortuko die, markagailuan ies egitea lortzen baldin badute, akaso lortzen duten diferentzia iraulezina izan daiteke eta txokoan jokaldia jerak eta hori altxatzerik ez du izan Eneritze, baina nik uste jo duen azkenengo pilotak adan, zenbakaitza izan den hartan, altxatzera baino zerbait gehiago egitera ere joan dela, dejada atera baitzaio kantxaren erdinantz, baina dejada alegin hori txapazpian geratu zaio. Nik uste hor jokaldi alegina izan dela, eramatea baino gehiago, egin nahi izan duena. Uste tortxen kontra esora pasa nahi izan duela, ez? Ezkerrarekin Zabalean dejada bat eginez, eta bueno, Zaioskoan nahi bezala sartu, baina bueno, Eneritzek hoiek ere egin zalea da, eta bueno, hortzen aukera ikusi du. Eta apurka badoaz, 13 berdinduta izan dira, eta ordutik 17. tantorako guztiak elkarren segidan egin dituzte Eneritzek eta Oianak, eta orain Eneritzek eta Oianak ez, Jerak eta Iratik, eta orain dute momentua Eneritzek eta Oianak norgeiago kari usteko. Jerak moztu, hanketara jokatu dio Jerari, eta lurrean zelarik eramaterik ez du izan. Alegintze hutsa izan da merituzkoa, baina azkenean lurrean baldin bazaude pilota hanketara datorkizunean eramatea ez talan erraza, eta kasu honetan eraman ezin da geratu da Jera. Bai, Jerakorre, bueno, pilota oso zaila eraman du ez, bere burua lurrera botaz, eta horre Oianak aukerako ikusi duenean, gorputzera bota dio, ongi moztuz pilota hori, eta bueno, urdinek behartzuten oraingo tantu hau. Eta berriz ere badator, bikote urdina partidara 3 tantora ziren lehen, eta lauko abantaia lortu badute ere, berriz ere neutralizatu dute 3 tantora. Desabantaia Arrietak eta Orbegozo, eta ea orain berriz ere partidaren hasieran izan dugun emozioa eta parekotasuna izaten diren berriz ere protagonista. Pilota zaila jarri dio Oianari Jerak, baina eraman Azpeitiarrak, beste sake bat, beste zafarraldi bat atzera. Azpeitiarrak jaso. Zabalak ere luze, pilota geratu eginda. Pilota lekuaren ezaugarriak direla, eta aurko partidan zehar behin baino gehiagotan ikusi duguneran, oraingoan berriz ere bote okerra egin dio pilotak Iratiri. Jerak eskatu eta bitarditik atzeratu. Bost erditik Oianak eraman nahi bai, baina azkenerako ezin. Eta berriz ere lautantoko zuloa gorrientzat markagailuan. Bai, pilotak adaitzonak ematen ari ziren, baina horre Jerak asmatu du ez, primeran ezker pareta hortan sartzen, ia 6 kuadroraino botariaz pilota hori.
Eta bueno, momentu honean gorriak asmatzen hasi dira, horre 18 eta 14 ikusten dugulako, eta ia urdinak eusten dioten pixko gehiago. Eta partidaren hasieran Armaiek ez zuten, bete itxura, baina partidaren amaier aldera bete ere egin dira. Ubideko udal pilotaleku honen Armaiek, honen ostean Gizasemen beste partida bat ere izango dugu, Garfe pilotako 4 pilotari etorri baitira ona eta haiek azkenengo beroketarik eta egiten ari dira kantxara atera aurretik, partida hori guk ez dugu emango, baina zalea badator ona bertara eta nik uste gaurkoan kanporako baino giro hobea dela barrurako eta pilota zalea badaki, non den saltxa eta jolasa. Eta non honeto pilotalekua baino. Bai, hoxen ez, gaurkoan kanpoan ez da giro, eta bueno, hementxen partido bikaina eskaintzen ari zaizkigu 4 pilotariak, eta gero ere, bueno, aurrengoek gauza bera inen dute, eta bueno, nik uste dute herrian giro polita dagola, eta frontoia hola ikustia, bueno, gustagarria dela. Berriz ere partidara itzul gaitezen, hor defentsa lanerako jodu, pilota ezkerrezen eritzek eta ezker paretara etorri zaionez, apurtxo bat baztertu zaio pilota iratiri eta azkenerako atzelari gipuzkoarrak, Lizartzarrak eramaterik ez du izan eta berriz ere irura jarri dira markagailuan Eneritz eta Oiana eta hor txari dira, 4 tantola jarri, irure jarri, ez dituzte orain arte partidaren amaierako zatian armatu eta nahi bai baina bate egin ezin. Oraindik markagailuan badute hastia, gero eta laburragoa, baina oraindik ere posiblea bada partidari buelta ematea. Bai, ala da, ez, agian aurreko tantoetan edo, bueno, hasieran behintzat tantuak bat bertzeren atzetikan segidago pilatu dituzte urdinek, orain gehiago kostatzen ari zaie, eta bueno, ea eta kadatxo bat egiteko gai diren gorrien gana inguratzeko. Beste tanto bat jokoan ikusten hariko zareten legez, dejada txoko ongerak, Eneritz iritsi eta pilota luza jarri. Oianak moztu, Gerak zabaldu eta kantxaren erdialdetik bildu ez ezik moztu ere egin du. Oiana Orbegozok, ezkerrez sartuko da. Azpeitiarra, pilota luze ibili du. Zabalak erantzun eta Eneritz sartzeko aukera kendu. Orbegozok atzera ere, Gibelera. Zabalak jaso, eta lehengo lepotik gurua, atzeko kuadroetan da pilota, gaizto jarri dio iratiri, baina eraman eta ongi kendu dio, Eneritz sartzeko aukera, oraingoan Jera sartu da Eneritzek jaso, Jerak ireki, Zabalaldetik, Oianak Zabaletik Zabalera jokaldia, Zabalak eraman, herriz ere Oiana sartu da eta pilota atzeratzea erabaki du. Zabalak ere luze. Baita Oiana Orbegozok ere, atzelariak ari dira. Elkar hautsiguran, zein mendean hartuko. Gerak moztu, txostegin dio pilotak Arrietari eta Azkoitiarrak eramaterik ez du izan eta tantoa bukatu eta berehala garrasitxo ere egin du Gerak. Tantoa luze zioan eta behartzuten bukatzea. Eta azkenean zorte pixka bat lagun izan da. Pilota moztuta eta txosta egin arazita lortu dute tantoa gorriek. Eneritzek eta Oianak 46 minutu eta erdi dira partidari hasiera eman zaionetik, baina iraupena zaratago gogorra doa eta intentsoaria izaten partidaren bigarren zatia bereziki eta nabarmentzeko modukoa da, orain arte inorrez dela amildu eta Laurak ere Austualdetik eta gorputzaren barnealdean izango duten gasolinari dagokionean baxuago ibiliko badira ere eta baxuago badabiltza ere partidari behar bezala eusten ari zaizkiela. Bai, gauzak estutzen ari dira, ez? Hemen denek alegin handia egiten ari dira, pilotak ederki erabiltzen eta golpatzen ari dira, eta bueno, nik uste dute lanerako daudela, eta bueno, txapelketako bete-beteko partida ikusten ari garela. Eta atzo ere Jerak eta Oianak gauden mai honetan bertan esan zuten, eta berriz ere aipatzean ikuste ez dela kaltegarria izango, txapelketa hau laburra da, 3 aste besterik ez du iraungo, konturatzerako etorriko zaigualako uztailaren 12. gainera, final handiaren eguna gainera,
bikote bakoitzak partida bi jokatuko du eta partida horietan ahalik eta tanto gehien egitea komeni galtzaileari eta puntua urre gorriaren parekoa irabazlearentzat. Hori da ez, azkenean hain txapelketa motza izanik bi partiduetan dena erabakiko da eta bueno, ja lehena irabazten hasteak haunitze lagunduko dio bikote irabazleari ez, bigarren hori jokatzeko. Eta bueno, hoixen erran bezala ez, txapelketa motza denean dena eman beharra dago eta lehen puntua pilatu. Oraindik ere bi bikote dira, txapelketan estreinatu gabe, Aldaregia eta Mujika datorren astean ikusiko ditugu berriro, gero aipatuko dugu zein izango den Aldaregia Mujika bikotearen arerioa datorren asteko partida horretan, baina berriz ere orain ikusten ari garen honetara itzul gaitezen, 20. egin baitu pilota bien tartean ipini da Gera Iturriagak eta garaipenetik gertuago daudelako Arrieta eta Orbegozo baino. Iturriaga eta Zabala uneotan. Hauxe da esan bezala B taldearen lehendabiziko partida, A taldeak ere bat jokatu du, atzo arratsaldean Kortesan izan zen ura eta jarraipena bi taldeek ere datorren astean izango dute. Gero aipatuko dugu esan bezala datorren asteko lehendabiziko partida. Emankizunaren akaberako zatian, baina berriz ere kantxara itzuli beharra daukagula iruditzen zait. Pilota eta jokoa bertan dugu eta bipareta eraman eta bildu eneritzek eta Sotamanoz horrez zakit defentsa lanerako baino gehiago ez ote den irati dena jokaldia Zabalaldean dejada egiteko autua izan, baina erortzen ere bazet horren pilota eta hala datozenean ez da erraza izaten jokaldiak egitea. Sotamanoz ere jarrera etzen behar bada honena eta kontu batzuk direla eta beste batzuk direla txapazpira joan zaio jokaldi alegin hori Zabalari. Izuk erran bezala ez, nik uste hor Sotamanoz eusterako altuera eman eta atzeratzeko pilota zela, baina bueno, nik uste berak uste baino azkarrago etorri zaiola pilota hori gainera eta ezin izan duela nahi bezala Sotamanoz pilota hori eutsi. Eta elkarren segidan pilota bi utzi ditu eraman gabe edo txapazpian Irati Zabalak, oraingoan sake gaizto eta beldurgarria jarri dio atzeko kuadroen ingurura Irati Zabalari berari, Eneri Zarrietak eta Lizartzarra eraman ezinik geratu da. 17 eta 20 eta gauzak horrela berriz ere lehengo egoera bertsura ekartzea lortu dute partida. Azpeitiko bikoteko bi ordezkariek 3 tantora jarri dira. Langa horretatik ez dute pasatzea lortu, orain bi tantora jartzen diren edo aitzitik tanto bakarrera izaten duten tanto honen ostean garaipena Gerak eta Iratik. Gerak jaitsi, irten eginda pilota txostik egin gabe, baina zaila zen defentsa lana. Eneritzen zatet azkenean eraman ezin da geratu da eta bere buruaz haserre atzelaria ikusten ari naiz oraingoan Oiana Orbegozo horre ezker eskuarekin kolpe bat ere jo dio ezker paretari. Amorratuta egongo delako eta apurka partidan ere badoazkielako Iturriaga eta Zabala irantzu. Nik uste aurreko pilotakadekin igual ez dela gustora gelditu eta horre hierak moztu denean oso zaila zen pilota hori eramateko. Sake gaizto hierak, azpitik zijoan eta azkenean Oiana Orbegozok erantzuterik ez du izan, 22 eta 17 amaitu da. San Fermin torneoko betaldearen lehendabiziko partida, orotara ligaxka fasearen bigarren jardunaldikoa. Eta azkar elkarrizketa setera joa itzinetik errepasa ditzagun, 4 pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak Gera Iturriagak. Egin du, pilatu du tantori gehien eta ark galdu du gutxien. Egindakoak 12 izan ditu, sakez eta atzera jota launa eta dejadaz 10 izan ditu barka, sakez eta atzera jota launa eta dejadaz eta bibaretaz beste bana ere bai eta 12 izan dira azkeneko, moztuta ere 2 izan dituelako, galdutako pilota bakarrarekin amaitu du partida. Iratik ere egindako bat izan du, ura suertez edo hausaz egindakoa izan da eta galdutako 2 pilotarekin amaitu du partida.
Eneritz Arrietak berriz egindako 6 izan ditu. Dejada ziru, Airez bat eta Sakez beste bi, eta galdutako 5 pilotarekin amaitu du norgehiagoka. Eta Oian Orbegozok berriz, egindakoak 6 izan ditu, bina moztuta eta atzera luze jota, eta beste bana dejadaz eta zorteak lagunduta, eta galdutako 2 pilotarekin amaitu du partida. 51 minutu eta 31 segundo iraundu partidak, eta honen azken emaitza 22 eta 17koa izan da Jera Iturriagaren eta Irati Zabalaren mesedetan. Leitzarrak eta Lizartzarrak, Azkoitiarra eta Azpeitiarra mendean hartu dituztelako gaurko lehendabiziko partida honetan, eta honen bestez betaldean lider jarri dira. Gaurko garaipenari esker Jera eta Irati, eta jada elkarrizketa setean prest ikusten ditut. Atondu ostean Jera eta Irati antxe dira neure galderei erantzuteko prest, eta denbora gehiagorik galdu gabe haiengana hurbilduko naiz. Zer kontatzen diguten entzun beharra daukagu eta. Bai, jartzen, bestela. Irabazleen hitzak biltzeko aukera, hementxe ditut bi irabazleak. Jera Irati, gaurkoan partida gogorra izan da, gogotik egin behar izan duzuelan, baina azkenerako garaipenarekin pozik izango zaretela pentsatzen dut, Jera. Bai, hori da ez, sufritutako garaipenanik esango nuke, hasieranik oso ongi ikusitxot, bikote urdin oso ongi ikusit, batez egoian nahi, ikaragarri sartzen zitzaion eskun pilota, eta erdi arte nahiko lan euki du ez, gero hor asmatu duztet pilota aldatuta, eta erditik aurrea hoek iso. Eta lehendabiziko zatian bereziki, Oiana izan da agintari, atzean asko eman dio eta pilotari. Bai, hori ikusten ginen ez, eskun oso ongi sartzen zitzaiola pilota, agintzen aizela, eta guk defensan alde nahiten, baina nahiko deseroso ez, eta, bueno, behintzat bigarrenen buelta eman da. Horren erakusle izan da, bigarren erdira arte ez duzuela aurretik jartzeko aukerarik izan. Ez, erdi arte nik uste beraiek aurretik joan diela, guk atzetik, bueno, diferentzia handi gabe, baino hortxe usten behintzat, urrutirago joan ez zitezen, eta, bueno, behintzat, gero bigarren zatin hauek isio. Aler ez deuka aurreko kuadroetan, tanto batzu bukatu dituzu, eta jokoa hoi bezala nahasten saiatu zara, eta lortu ere egin duzu egin batean, aukerak izan dituzunetan. Bai, sentsazioan une bukatzeko zailtasunekin ebilela, ez? Biek oso aurre etortzen ziren eta oso ongi kurritzen zuen kantxa, zuloik ezin bilatuz nebilen, baina, bueno, pixkoa moztuta eta ezkerpareta bilatuz, hortxe, pixkoat. Eta Irati zeuk ere atzean, zenbaitetan ikusi behar izan duzu, Oianaren bizkarra. Bai, esan da, zerako parten Oianak erabat dominatzen ziten, nahi kostaintzait sartze partidun, baina, bueno, geho bigarren Jerak esan duen bezala, pelota aldatze horrekin, nik uste gutxio sartzen zula eskun, da guk, hoxe. Pilotalekua behar bada ere ez da gozo-gozoa jokatzeko tarteka egiten baititu lehendabiziko kuadroetan bereziki zenbait baditu, zenbait gune irregular eta horiek akaso ere zaildu izango zuten. Bai, hasieran hori da, kostaintzai sartzea, batikoator lautiken aurra eta paretaldea asko teatzezun, bestetan kanpo aldea, orduan jartzeko ere zailezo, baina, bueno, azkenako puntukin guzpa. Eta txapelketaren sistema zein den ikusita eta laburra dela kontuan hartuta, puntua urrezko zuentzat. Eta pausotxo bat gehiago, finalean egon alizateko. Bai, da ez, oso garrantzitsu ezen, azkenen bakizo bi partiduk irazita seguro zaudela finalen, eta gaur arriskue bazunez, galduta gero ez da bakarrik zure partidutan fijatzen, besteen zain deomarraza eta hola behintzat gure esku honen da. Halere, bigarren partida bat ere izango duzu eta hor ere gaur bezala irabaztera aterako zaretela pentsatzen dut. Irati. Bai, hori da. Gaur bezala irabazteateko geha eta aber irabazte, hori partidu zaila izango eta. Edarki eskerrik asko neskak eta hurrengo partidea arte. Bale, eskerrik asko. Hauexek bi irabazleen hitzak eta irribarrea ez bainetan bai, baina barrutik burumak urpentsatzen dut, badatozkigu elkarrizketa setera etorri zaizkigu. Eneritz eta Oiana ere neskak lehendabiziko erdian zuek izan zareten nagusi markagailuan, jokoaren ekimena ere zuena izan da, hein handi batean, baina azkenean bigarren erdian atzetik harrapatu eta pasa egin zaituzte aurkariek. Bai, nik uste hasieran ondo sartu gehala ez, peloteuen ondo eginen eta gaina gozatzen, ikuste den horierak aukera handi gabe.
eta zeuk Oiana, pilota asko gozatu duzu gaurkoan, eskoan ongi sartu zaizu seiale. Bai, hori da, esan deten da. Azeratik ondo gozatzen hasi gehala, eta atzeratu eta irati pixkat behertzen. Gero beak pelota aldatu duen, bigarren pelota aldatu duenean oso motela zen, da horrek aukera gehiago izin duierak, eta min gehiago egin dio. Eneriz, etortzerako bagenekien aurreko kadroetan Geraren eta zure arteko lehian aurreko joko hori ikusiko genuela, eta alegin duzatzaizkio jokaldiak sartzen eta tantoak bukatzen, baina bera nagusi izan zaizu bigarren zatian bereziki. Lehenengo zati hortan hori da, Oiana eman da ni batzu bukatut. Ego, pelota, motel alua eta beha egotu hilieko ezin jarrite. Eta hortxe partidua. 3 tantora askotan jarri zarete, baina hortik ez zarete pasa. Eta azkenean bostean geratu zarete. Bosteko tartearekin 22-ako, 17. Hor bipaetak bixon artin 3 baliat zeuru, tanto zala eskerpaetik asko eltzetzion. Gaile jata, tanto, zeuru. Eta betu eta txapapea, eta horrela besti gota eta berriz txapapea, eta zengo dagoa, gaurko nola berkozun. Halere, 17an geratu zarete, eta horrek ere nik uste eragin mesedegarriren bat ere eragin dezakela zuengan. Urrengo partidan nahita ez irabazi beharrekoa izango da zuentzat, baina behintzat aberatxean badituzue 17 puntu. Bai, saioko behako. Eulaten olatze gonda zutzen frontoia izango, baina geuri ematea jongo geha eta irabaztean dut egiten. Eta hor herritarra kontrario duzuela, lanak ere emango bizkizuete, arerioek. Bai. Herritarrak edo eta publikuraren alde hongoa, eta guk aldeuna ingo dugu, baina gaur zertatzen. Ea bada zer irratatzen den, ez da bizartzen den Eulateko partidan, eskerrik asko nizkai. Eskerrik asko nahi. Hauexek bi galtzaien hitzak eta galdu badute ere irribarretxu etorri dira eta hori ere eskartu behar diego. Eneritzi eta Oianari. Amaitu da gaurko lehendabiziko partida hemen Ubiden, jaialdiak bigarren bat ere izango du, Garfe pilotako 4 pilotari kantxara atera direlako dagoeneko beroketariketak egitera, baina guk hori ez dugu emango. Eta irantzu, emanaldia itxi aurretik egin dezagun azkenengo analisia. Partida polita ikusita joango gara etxera, luzea eta gogorra izan da, baina asko gozatuta joko dugu etxera. Nik uste dut 4 pilotariak primeran aritu direla, agian urdinak hasira hortan sendoago eta bidea ireki dutela, eta gorriek horre behin pilota aldatu dutela, pixkate aldaketa eman dute, eta hasi dira agintzen, eta horre bukaeran, gorriak pixkate izan dira. Zoriontzea bertzea ez 4 pilotarieri. 3 aste falta dira, final handirako, tarte laburra da, eta horrek esan nahi du tarte labur horretan partida ugari izango dugula, eta urrengoak datorren astean bertan izango dira, berriz ere ataldeko neurketa zapatu arratsaldean ikusiko duguna erratzun, atzo Kortesen garaipena lortu duten Leire Oskozek eta Leire Galeanok orain arte txapelketan sartu ezen bikotea izango dute aurkari, Andre Aldaregiak eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak osatua, eta ondorengo partida betaldekoa gaur 8 izango da, igandearekin Eulateko udal pilotalekuan, eta 2 partida horietan ere 2 puntu jokoan, eta erabakitzeko gauza asko, eta 4 bikoteak ere puntuaren bilaterako direla ez daukat bat ere zalantzarik. Hortxen erabakitzeko aukera izango dute bikote batzuek, bertzeak finalerako lehenengo puntu hori eta txartela jokoan izateko modua. Eta partida nik uste dute gogorrak ikusiko ditugula, lehiatuak orain arte bezala, eta zer ematen duten. Eman ditzagun, urrengo partidaren inguruko azken zehaztapenak esan dugu larun batean izango dela Erratzuko Etxelebertz pilotalekuan jaialdi hori, arratsaldeko 5 aurrera izango da lehendabizi Oskoz Galeano Aldaregi Mujika partida, eta ondoren Gizaseme Profesionalen baiko enpresaren Gizaseme Profesionalen eskutik beste partida bat ere izango da, eta hori ere pozgarria da, enpresa profesional bi jaialdi berean izango zaretelako. Datorren larun batean urteroko zita izaten da Erratzukoa, eta aurten ere kartel berarekin hartuko zaituzte San Pedro festetan. Erratzun beti altxe joaten gara, eta gustagarria da olako kartel baten parte izatea, eta pilotariak erakus dezatela beraien jokoa, eta atxalde politu bat izan daitela. Pilota zaleok badakizue, Erratzura joateko aukera baldin baduzue nik enuke galduko, eta beraz bertatik bertara ikusiko nuke partida, baina bertaratzerik izango ez bazenute, jakizue partida guztiak bezala, lehiatila honetatik bertatik, Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik zuzenean ere
ikusteko aukera izango duzuela Leire Oskoz Leire Galeano Aldaregi Amugika partida, eta beraz bertan gertatzen den guztiaren berri izango duzuela larun batean bide batetik edo bestetik ikusi nahi baldun behar duzu behintzat. Besterik ez gaurko zubidetik hausi izan da emateko izan dugun guztia, plazer baduzue, larun bat arratsaldera arte, arratsaldeon ubidetik. Arratsaldeon eta hurrengo arte.